Jesus Mari Lazkanoren Natura Fugit erakusketak gizakiak eragindako klima aldaketari buruzko gogoeta egiten du. Glaziar baten bilakaera erakusten du hainbat une historikoetan zehar. Proiektuak ia 3.000 marrazki eta material historikoa uztartzen ditu, paisaiaren eraldaketa erakusteko, kolapso egoera batera eta natura berri batera iritsi arte. Xak taldearen folk popa eta Mise taldearen rock esperimentala batuko dira bihar Ondarroan. Misek ahaldatu diskoa atera berri du. Hasieratik amaierara kantu guztiak elkarri lotuz, bidaia bat proposatzen duen lana. Herriko eskaintza musikal alternatiboa bultzatzen duen Betepa eta kolektiboak antolatu du gaua. Nekatutak ikuskizunak izan zuen arrakastaren ostean, Antxon Telleria ni bakarrizketarekin itzuliko da agertokietara. Obra hau egolatriari oda bat da, Antxonek bere buruaz etengabe hitz egingo baitu. Bere buruarekin duen harremanaz, bere izenaz, bere bikotekideaz eta komikoa izateaz eta ez bertsolaria. Antzerkiaren nazioarteko eguna dela eta bihar Gasteizen El Entusiasmo obra ikusi ahal izango da. De 45 años, heterosexual, nació en Zaragoza. Antzeslanak bikote baten bizitza du hizpide. Gatazkak, seme-alabak eta adin ertaineko krisia umore eta ironiaz jorratzen ditu. Lucia Lakarraren A.I. Amalur Indarra balet ikuskizuna Bilbon izango da asteburuan. Adimen artifizialak kontrolatutako mundu distopiko batean girotua dago. Gizakia emozionalki esnatzeko eta Amalurraren indarrarekin berriro konektatzeko sortutako Amalur pertsonaia du ardatz. Kulturplanik onenak EITB-ren eskutik.